Kaixo, ongi etorria. Funtzio esponentzialak aztertuko ditugu. Mota honetakoak dira, f ixa eta gero hemen zenbaki bat ber aldagaia. Orduan, izan daiteke adibidez hau, bost ber ixa. Baina bi ohar esan badizkizut, batetik hak ezin duela izan bat, ze bost izan beharrean jarriko bagenu bat ber ixa, beti aterako litzatekeelako bat, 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 bat. Orduan, izango litzateke funtzio konstantea, ezta? Emaitza beti bat ematen duelako. Eta bestetik, izan behar du zero baino handiagoa. Orduan, jartzen badugu hemen minus, adibidez, minus bi ber ixa, funtzio honetan, ixaren ordez jartzen badugu, adibidez, erdi bat, ze gertatzen da? Ba, hau, bihurtzen baldin badugu erroketa bezala, ez duela soluziorik. Beraz, funtzio esponentzialetan ez du egon behar ez bat, eta ez zenbaki negatibo bat. Eta berretzailean ixarekin batera baldin badago zenbaki oso bat, hamartar bat, edo zatiki bat, hori zer da? Funtzio esponentzial bat? Bai. Hortarako pasatuko dugu hau funtzio esponentzial hontara. Zenbaki bat ber ixa. Hori nola egiten da? Gogoratu zaitez, gu baldin badugu adibidez bi ber bost, eta kanpoan ber bi, nola egiten genuen? Bidertu, ezta? Bost bider bi. Eta atatzen zitzaigun 10. Ba, egingo dugu alderantziz. Hau baldin badago, banatu dezakegu. Orduan egin dezakegu horrela, jar dezakegu hiru ber bi ber ixa. Hemen egin dezakegu sei ber 0,8 ber ixa, eta hemen laurden bat ber hamabiren bat, eta guzti hori ber ixa. Eta kalkulagailuarekin atako ditugu hau berehala. Lehenengoantzat ez da behar, hiru ber bi bederatzi, orduan da bederatzi ixa. Itxura honetakoa da. Hauentzako bai, kalkulagailua erabiliko dut, 4,19 ber ixa, eta hemen 0,89 ber ixa. Ohar hauek ondo ulertuta, orain bai hasi gaitezkela hiru funtzio hauek marrazten. Lehenengo funtzioa, i berdin bi ber ixa. Ze izango da? Gorakorra ala beherakorra? Nola bat baino handiagoa den, ez, bi da, horrek esan nahi du gorakorra izango dela. Goruntz, ezta? Eta daude beste bi puntu horietatik pasatzen direla bai edo bai beti. Orduan, marraztuko ditugu. Ixak 0 balio duenean, zenbat balio du ik? Bat, ezta? 0 bat beti pasatzen da. Eta bigarren puntua nagusia da, ixak bat balio duenean, bi ber bat da bi. Ezta? Hauek ere beteko ditugu orduan, ezta? Adibidez, 0 denean, bat. 0 denean, bat. Orduan, 0 denean beti da bat. Eta bat denean, lau ber bat, lau, zenbaki bera. Eta hemen erdi bat. Orduan, hemen ikusten da, handitzen ari dela, hemen handitzen ari da, eta hemen txikitzen. Zergatik da hori? Ze hau da, bi ber ixa, bat baino handiagoa, lau ber ixa, eta hemen da 0,5, hau da, erdia ber ixa, hau, nahiko da, txikitzen, beherakorra izango da. Orduan, hau da, beherakorra eta bi hauek gorakorra. Orduan, osatuko dugu. Bi zenbat da, bi ber bi, lau. Bi ber hiru, zortzi. Lehenago positiboak egingo ditut. Lau ber bi, 16, lau ber hiru, 74, eta hemen ber bi, laurden bat, eta ber hiru, zortziren bat. Orain, negatiboak egingo ditugu, gogoratu zaitez zer egiten den. Bi ber, eta hemen bai badut minus bat, buelta irauli egiten da, eta jartzen da erdi bat. Orduan, hau da erdi bat, eta hau laurden bat. Hemen ze izango da? Laurden bat, eta hamaseiren bat. Eta hemen, erdi bat, ber minus bat, buelta ematen badiogu, bi ateratzen da. Eta horri buelta ematen bazaio, lau. Orduan, orain, bai jarri dezakegula grafikoan hemen ditugun puntu guzti hauek. 0 bat denak hemendik pasatzen dira. Taula hontako puntuak jarri ditut grafikoan, orduan lotzea izango litzateke orain. Lotuko dugu. Hori izango litzateke bi ber ixa. Hau joango da, gero eta gertuago, gero eta gertuago, orduan hemen zer dugu asintota bat. Eta zein da asintota hori? I berdin 0. Orduan, asintota horizontal bat dugu. Ez da inoiz iritsiko zerora. Hau da lehenengoa, bigarrena beltzarekin egingo dut, eta puntuak hauek dira. Ez? Hemen doa, baita ere pasatzen da puntu berdinetik, eta aldapa askoz malda handiagoarekin. Ze diferentzia dago bi edo lau izan? Ba, beko zenbaki hau zenbat eta handiagoa izan, ardatzetatik orduan eta gertuago egongo da. Ikusi hemen, gertuago dago. Eta hemen ere bai, beherago dago. Hau da, ixa ardatzetik gertuago dago eta i ardatzetik ere gertuago dago. Orduan, zenbat eta zenbaki hau txikiagoa izan, orduan urrutiago egongo da zabalago, ezta? Malda edo aldapa txikiagoarekin. Eta hau irudikatzerakoan, horretarako urdina aukeratu dut, izango litzateke horrela, ezta? Horrela doa, beti ere pasatzen da leku berdinetik. Ikusten den bezala gorriaren simetrikoa ari zaigu ateratzen. Jarraituko bagenu, izango litzateke 3-ekin 8 eta -4-ekin 16. Orduan, lotuta, atako litzateke horrelako zerbait, ezta? Simetrikoak dira. Orduan, hau eta hau simetrikoak dira, esan dugu bere asintota horizontala 0 izango litzatekeela eta falta zaigu jartzeko eremua eta ibiltartea. Eremua zein da? Ba, zenbaki errealez multzo osoa, ezta? Eta ibiltartea 0tik gora. Beraz, 0 ez da sartzen. Horra jarriko genuke horrela, 0tik plus infinitora.